zuen lehenengoaren jarraipena, eskola libretaria monatikoak bat ikastaroaren jarraipena izan nahi zuen, nahiz eta jendea amortatu dena eta ez dena bestean ibili. Beraz, asmoa zen sakontzea lehenengo horretan azaldutako gauza batzuetan, gero esango zizudanak, baina era berean ere nola moten jendea hori egin ez duena, baiz eta pixka eta bestela. Rebixe bat aurrekoarena, jadanik egina zuzen jendearentzat interesgarri izan dena, errepikatzen dut behar, baina eta beste bat gauza batzuetan sakontzea. Zertan sakondu dugun, batez ere funtsezkoa den gai batean, eta da, erramintari nagusia aurrarekiko heziketan, nahi duzu, dala irakaslea nola dagoen, nahi zuzen ere irakasleari kendu behar zailolako irakasle izate hori dena, eta heldu bezala agertu eta pertsona bezala, eta orduan pixkat hortan gu heziketaren produktu garen neurrian eta gure heziketaren ondorio garen neurrian zenbaterainoko zailtasuna dugun horrela egoteko. Pedagogiaren kontrakoa egitea. Pedagogia batek beti nahi du aurra bideratu neurri batean, eta bideratuko du pedagogia horren arabera inportanteak diren gauzen gana edo gauzetarantz edo, baina bideratzea bat bada pedagogia hortarako dago, motivazioa hortarako dago, ez? Aurra eraman duzunean zerbaitera nola egin hori egindakion pixka batxekin dago, baina hori pedagogia, ez da? Hain zuzen ere, heziketa osasuntsuago baten funtsa, litzateke, hain zuzen ere, heziketa ezar, eta horrek ez esan nahi, edukatuak ateratzen ez direnik aurrako da, baina pixkatu ez, pedagogiaren kontrako, heziketaren kontrako da, konfiantza izan aurren badakitela heldu bilakatzen, edo beki esan, laguntzarik gabe igual ez dukete ginen, noski, horren duen laguntza bat zainduak sentitzeko, eta baina badute gaitasuna gauzak ikasteko. Badakite heldu bilakatzen, beraien programazioan hori dago, beraien natura. Guk behar duguna da hori loratu gabin lagundu. Gutxienez ez eragozpenik jarri. Hori ez da metodologiarik, nolabait esan hori pixka litzateke, aurrak badu jakinmina, ez dago bizitzarekin interesatuago dagoen izakirik, dena jakin nahi du bizitzari buruz, dena ukitu, dena jakin nola, nola funtzionatzen duen, esperimentatu, hori preservatu, ez da besterik, eta zuk egin beharko duzu giroa egokitu. Eta giro egokitzea horretan beti gondarko du heldu bat afektiboki binkulatu dagoen aurrarekin, babestuko duena, afektiboki, ziurtasuna emango diona, muga jarriko dizkiona momentu batean, zer bestela aurra jarri beharko dituzke, eta igual ez da gai, eta hori bezintzateke askatasuna zama baizik, eta hain zuzen ere hori litzateke. Preserbatu aurrak berez daukan jakin-mina bizipoza denan daukan guzti hori preserbatu. Berez, etorriko zaila, ez dago metodologia bat. Metodologia dago, aurra behartu nahi duzunean, nahi ez duen hori ikastera, hor batu zentzua. Bestela? Egotea. Kendu. Eskolari kendu gauzak. Ez eman ezer berria. Kendu. Eskolari kendu ikastea eragozten duen hor. Eta zentzu horretan eskolan bete lezake funtzio bat interesantea. Ulertuta eskola elkarbizitza toki bezala, non elkarbizitzan baino ikasten ez dire gauza batzuk ikasten alko lirateke, nola harreman du besteekin, nola arautu gure bizitza, nola gure elkarbizitza, hor bat dira gauza asko interesanteak izan daitezkenak, hori dena hola ulertu eskola, hola ulertuta bai, ez ditzateke ulertu behar instrukzio toki bat bezala, edo ikastoki bat bezala pentsatuta hor bakarrik ikasten aldera. Niretzat ikasleak baldin badora, doaz berekin argitzen duen ikasle hauek baldin badoaz etxera, biskatasunaketarako haziak barnean dutela, gauzak kuestionatzeko. Zergatik egiten dut hau, nik horrela, notik datorkit hori, benetan nire gogoa hori da, noraino nago automatizatua nire heziketaren bitartez gauzak hola egiteko, biskat hazi hori ere egin, hausnarketa, zalantza, gauzak kuestionatu, deseskolatzeko. Eta nik uste dut hori lortzen dela. Gero noraino ematen ditugun gero soluzioak eta hori beste kontu bada, zenien inoren soluzioa emateko hori bakoitzak jakin behar du, nola kudeatu bere gelan, bere etxean, bere aurrarekin edo hori soluzio partikularra dira beti, baina behintzat aukera izan hori. Barrera begiratzeko eta esateko, nik zer daukaten egiteko ezberdin.